Eta gero ya, pasako dinazek egon, eta ya gorra. Gorrarrea, beste zerratin dugu eta dendi egin du. Lehen ez dugune okin, orgun ba hori hor, ba, liburu duen edo, bai, edo bako, bizko. Eta gero, hau, hiko pasarela hau, hau pasarela hau, izako zena, ba, hartzia bat, hartzia darra gehiago zena, hamen kontu liburu bat, zituzten, balinan da esparko, zituzten, ari eman nozeke, hori egon gozan, jaren pasazioetan, ba, bueltan, zuten egon gozan, ba, bueno, guken du, zatitzu bet, ikusteko, eta hor, ba, gure esan du, estropadan, aipatu bat itxi. Eta hor, ba, hor ikusten du trainerue, hor tigoitzik ikusten da traineru osotasunia, bai gero hor, ba, traineru parte guztiak izenaka, bueno, han, el trofeo más preciado,